Zaila idezatik talde bakarra aukeratzea, eta aukeratu da, eta azkenengo hilabeteetan, azkenengo urtean, pixka deskubritzen nahi nauken unibertso musikal berri bat niretzat leheno azaletik ezautzen iana, eta pixka gehiago sartu nauk, eta Coil taldea aukeratu diat, Coil. Inglaterrako 80. hamarkadako musika esperimentala, industriala, postindustriala, folk iluna, eta pixka horren inguruan moitze dituken taldea baita ere. Current 93, Psychic TV, eta holako, talde hau sortzeien mundu esoteriko eta ilun honetan hartu nahi pixka, eta hori oso interesgarria. 80. hamarkadako punk hardcoreakin ezin nauni, nahiz eta 2000. urtean konsumitu, eta garai hortan guandik entzuietu jaten talde bat, diska bat aukeratu jat, Born Against taldean 9 Patriotic Hymns for Children, eta ustea dakan produkzio zikina eta iluna eta tentzo horrek, ez perfekzionista horrek, mantendutik denboran ondo eta guandik niretzat interesgarria iteek. Eta musikaldetik Fugazin 80. hamarkada bukaerako post-hardcore hori New Yorkeko kaletako zikinkeira eraman, horrei letra politiko radikala jarri, ironia asko jarri eta punto inteligente bat jarrita sortzek diskuaek, eta ni guandikan gustatu zaila gaitzeiat eta guandikan inspiratzeziak. Azkenengo urtetan etxian beti armaio gainean ondeken vinilo bat, askotan vinilua junda etorri iteitu, baina batzuk igual hor mantenitzen ditu jartzeko, eta Spaceman 3 Inglaterrako taldean disko bat beti errokitzeiu, eta behaien kantu bat Just to See You Smile, euskia sartzeken nian lehiotikan jarri, 7 minutuko kanta, kiston atmosfera, eta horretzan da relajatzeko kanta. Pixka gerturatuko naukonea, kaleko hizkuntza eta letra zuzenak eta gordinan salia izan hau beti, eta niretzat hemen inguruko punk askarran bibliadek, karka bat aldean epia, eta hortikan edozein esaldi eukikonen aukeratzea. Baina bat aurrengo kanta alperri galduko aiz kantantziok esaldi bat, esatikena dutxatzea laiz, iba ezela kaka. Eta hori haitu nianetikan, hor barruan gauditu zitxon, da hostia. Higienetik aratago esateskiken gauzanak esaldi horrek, da hostia. Greg Sage aukeratu jat, Wipers taldeko gitarjolea eta abeslaria. Bere instrumentua eta hotzakin sortzeskiken atmosfera ilun, da intentzidade, eta transmititzeskiken sensazio danak, niretzat nik jotzeko forman da beti izan dek kiston influentzia eta hori aukeratu jat. Eta beste bat, komentatzeko gertu izan den tipo bat, Steph Ketteringan Londreseko musikaria, gure artean ikusi du Siljo Raiz taldeakin jotzen, bakarkare bai, bere motorrakin jirane bai Espainiatikan. Eta niretzat, tipo bat, bere instrumentuakin barruko dana transmititzen dikena ikusi diuna aurrian, beadek. Eta Mississippiko deltan, años 30 tipo txuri bateko merko hasian, tipo hori izango. Zauzko Putzuzolo gaztetxoa aukeratuko diat, izan diaten danetan, kiston gertutasuna, indako proiektu danak jendeak beti apoiatu izan dizkik, ambiente ona, giro ona, eta gauza teknikotatik baino importatze gehiago batezu alde humanua eta hortatik beti oso guztua. Hor pixkat etxeat iraberdiat eta Getaiko gaztetxea esango diat, musikaz dakiun gehiengua hor ikusitakoekin ikasi dio, ehundaka kontzertu ikusizki hor, da eze gehi esateko. Aukeratuko dira bat, Getaiko gaztetxean asko ikusizkiu, baina 2003. urtean, torriguan Arkansas estatu batutako talde bat, Sophie Nun Squad izenakoa, 7-8 neska mutil, mendiko bota jantzita, aiatu dituan Iraiako astelen hotz batian, disfrazatu dituan, eta 30 pertsonan aurrian nintzen punka, hardcorea, teatrua, ironia, amistadia, rapa, eta momentu hortan, nik usteat, molde asko puskatu zizkigula anginaben jende askoi,
zuzeneko bat zertzan, da komunidadeko bizitza zertzan, da transmititzen horrekin. Eta hori kariño askokin sartzea. Eta beste bat aukeratzekotan, kanpoa jundako bidaia bat, askotan kanpoa juta izenean kontzertu bat ikustea eta espezialak izateitu, porque 100% lua horta lagunakin juntatzea ez bidaia bat. Eta estatu batutako, Floridako Gainesville hirira jungintuan 2008an, The Fest izeneko festival batea. Eta hori txamponak ahorratu, hegazkina hartu, gara jun, eta izan nuen 3 egun, kontzertua eta tabernetan, etxe partikularretan, salatan, eta hori kalete jun, etxe batea sartu, kiston taldiak ikusi, flipatu. Eta festival hori, viaje horiek azkenean barruan gelditzeituk eta hori xe. Pentsatzen egon hau eta nire hiruaken aurren erosineana Sociedad Alkoholikan no intenta hacer esto en su casa. Izan nuen, garai hortan ezean logotipoa eta kamisetak fleku guztietan ikuste ditudan, da txikitan ze ikusi, ura ikasi eta ezin izan estila ebitatu izen horrekin momentu hortan musika hori eskurri. Hemen normalian diskuak, kontzertutan erosio izan dizkiat, bai ikusitako taldia, jo bai distritan o tal, baina tarteka online, sosarrek asko tiratzen maziak online erostea. Eta azken horrezitakoa izan Alice Coltrane musikariak eukizian bere azkenengo epokan hinduismoa pasauan, da juluan Kalifornia ashram batea, hinduistak eta meditatzen egoteituken templo hauetako batea. Eta hasiuan bere kasetak sortzen meditazioetako, sintetizadore bidez, bere ahotsakin da urlitzer teklauak imakarrik. Eta oso kaset ambientalak, espiritualak, eta oso kopia gutxi intzizkien, da horien salien hauk. Eta tarteka ateatzeitu redizio piratila batzuk, eta azken erosila doble vinilo bat redizioena. Alice Coltrane Turilla 6 izeneko.